Egunon, José Ramón. Egunon. Beno, gogoan dut, azken elkarrizketan, aipatu zenuela ziurez banago aldaketa Andra Mari eta San Rokeko jaien ostean etorriko zela, nolatan ez da alkatetzan aldaketarik izan? Bueno, nik izan nuena izan zen, etzela hori baino lehen etorriko. Noiz etorriko zen, ez neukan ziur, eta momentuan netan ere, ba, ez dakit luzera joko duela ematen du honek. Nik uste dut, Jose Mari Gorroño eroso sentitzen dela, bere aulkian, eta zaila ikusten da, behintzat azkenengo osoko bilkuran gertatutako hori begiratu ezkero, oso zaila ikusten da honek konponbiderra izango duena. Hain justu, azken osoko bilkura horretan, ba, tentsioa nabaria izan zen. Urrengo saiorako ere tonuak alakoa izaten jarraitza espero duzu? Bueno, guk eskatu genien, bai batzuei eta bai bestei, arduraz, zintzotasunez eta herriarekiko errespetuz aritzea. Ematzuten espektakulua ez daukaitzakirik, ez adostasun politikoak tarteko, ezin gara edo ezin dira horrela aurkeztu herriaren aurrean, publiko ugari zegoen, ba, zerbaiten esperoan eta herrian dauen urduritasunaren isla. Eta benetan tamalgarria izan zen, lotxagarria ez esatearen, eta eskatu genien, mesedez, jesar daitezela, jesar gaitezela, hirurak batera, eta topa diezaiogun irten bidea, egoera bitxi, eta tamalgarri honi. Hor, herritarren artean kezka badago, ba, Gernikaren kudeak eta gatik? Bai, herria geldirik dago, lenguan galdetzen zidaten, baina udaletxea nolatan ba egon daiteke, nola egon daiteke geldi. Ba, bueno, zorionez teknikariak dauzkagu eta administrari teknikariak eta egunerokotasunean udalak funtzionatzen du. Baina tinteroan dauzkagun proiektu estrategiko asko, ba, geldirik daude, izan liburutegia, izan merkatu plaza berria, izan berdintasun zerbitzuaren hobekuntza, ba, gauza asko eta asko geldirik daude, eta hori nabari da herrian. Hor, hain justu, guztientzako herria plataforma eta EAJ-ak ekainaren 17ko akordio bat omen dute. Horretan sakontzea gustatuko litzaiguke, hain justu, eskatu bai zenuen, hau bera publiko egitea. Honen berririk izan duzu, berriki? Ba, begira, hor geroz eta ilunago iruditzen zaitagoela akordio edo balizko akordio hori. Izan ere, orain ja ez dakigu nortzuren artean sinatu zuten. Hau da, Gernika Lumoko EAJ-ak dino berak zuela sinatu, Itxaso Atutxa, Bizkaiko buru batzarreko nagusiak sinatu omen zuen Jose Mari Gorroñorekin, baina orain diote sinatu ere etzela egin, ba, berbazko akordio bat izan zela. Argi dagoena da, akordiorik benetan sakonik ez dagoela eta helburu bakarra zuela, ba, akordio edo hitzarmen honek, bagu, EH Bildu alkatetzatik apartatzea. Hori lortu dute, lortu zuten, baina ikusten da, etorkizunera begirako proiekturik ez daukatela, etzela, ez erradostu, eta orain bata bestiari leporatzen dio, inok ezagutzen ez duen akordio hori ez bete izana, tamalgarria benetan. Hor, pixkate, udalaren egoerari dagokionez, aipatu duzu, jarduna badagoela, teknikariei esker, gabeziak agaso aipatu duzu proiektu estrategikoetan, baina hor, udalaren antolaketari dagokionez, ziurrez banago, gobernu batzorde uztailetik ez da bildu, hau da, batzorde eta kargu guztiak eratuak daude, osatua dago udala, udalaren atal politikoa izango litzatekena? Horixe da, ba, falta dena. Kontua da, bai, gobernu batzordea osatu zen, urgentziazko gobernu batzordea osatu zen, hauteskunde estataletara, ba, maietan egon behar zuten pertsonen zozketa egin alizateko, legeak horrela gintzen duelako. Baina hortik aurrera ez da batu. Hemen ikusten denez, dagoen gobernu
txikia edo dagoen behin-behineko gobernu horretan, pues, alkateak duela makila eta makila horren arabera gobernatzen duela. Osoko bilkura, urrengo osoko bilkuran, uztaileko osoko bilkuran, izendatu baino, eratu egin ziren batzorde informatzaileak, hau da, nola baita esatearen, sailak edo izango liratekenak, eta bertan alderdi politiko bakoitzak, bere talde politiko bakoitzak, bere ordezkariak izendatzeko aukera izan zuen. EH Bildu erantzunkizunez bere ordezkariak izendatu ditu, baina egia esan da batzordeak ibilbide txikia egin dute orain arte, eta bakarrik aurreko osoko bilkurarako tramitezko gauza batzu baino ez direla ikusi. Hau da, aurrera begirako pausurik ez dago. Horre afera argitara eman zenean, adierazpena burutu zuen lehen antolakundetako bat izan zen, Eusko Alderdi Jeltzaleko Bizkaia buru batzarra. Komunikatu honetan azaltzen denez, Sabin Etxean buru batzar eta Guztiontzako Herria Plataformaren artean bilkura bat egon zen, pixkate hor faltan zena, esaterako Gernikako EAJ-ko ordezkariak izan ziren, posible da, uri buru batzarra Gernikako EAJ eta Bizkaia buru batzarraren artean akordio honen baitan ezberdintasunak izatea? Bueno, egia esan, erreparatzen baldin badiozu Bizkaia buru batzarrak ateratako komunikatuari alde batetik, eta gero pasadan asteazkenean Gernika-Lumoko udalbatzan bizi izan dugunari, ba, kontraesana ez, nik esango nuke antagonikoak direla ikusi zirenak eta entzun zirenak bereien artean. Hau da, Bizkaia buru batzarraren arabera gauzak bideratze bidean edo nolabait konpontze bidean omen doaz, eta osoko bilkuran ikusi genuen, ba, ez dagoela bat ere sintoniarik, elkarri mokoka dabiltzala, oso forma traketxetan eta oso sakoneko arrakala dauela. Ba, dirudi erori egin dela konexioa. Jose Ramon, entzuten gaituzu, bestaren zaude? Ba, bueno, ba, pixkate hortzen, Jose. Arigor Roñoren taldearekin, bai. Bai, eten eginda seinale bai, momentu batetan, errepikatuko mesedez ematen ari zinen azalpena, barkatu, eh? Bai, esaten ari nintzen hori Bizkaia buru batzar eta Guztiontzako Bizkaia buru batzar eta Gernikako uri batzarraren arteko kontraesanak baino, nik esango nuke errelato antagonikoak daudela. Bizkaia buru batzarraren oharrari kasu egin ezkero dena konpondu bidean dagoela ematen du, baina osoko bilkuran bizi izan genuenak adierazten zuen eta erakusten zuen arrakala oso sakona dela arazo pertsonalak tarteko eta oso zaila ikusten dugu guk konponbide egotea. Alde horretatik, Bizkaia buru batzar eta Guztiontzako Herriaren arteko bilera egon zen egun horretan bertan, guk geu, EH Bildu eta Guztiontzako Herriaren arteko bilera izan zen. Gu interlokuzioa badaukagu zabalik alkatetzarekin, arduratzen garelako herri honen etorkizunaz eta bakorroñorekin behin baino gehiagotan bildu gara ia hau bideratzeko posibilitatea dagoen. PNV-ren zain gaude, ze bai oso haserre omen daude eta akordioa bete ez dela aldarrikatzen ari dira prentxan eta publikoki, baina eskatu izan diogunean PNV-ri ba, gurekin jesartzeko ere bai eta hiruren arteko konponbide mai bat eratzea ikusten dugula irtenbide onena, ba, ez digute ez da erantzun egin. Honela beraz, aipatzen duten akordio hori burura eramatea zaila izango da, ez da? Hombre, azkenengo osoko bilkuran, Jose Mari Gorroñok argi esan zuen ez duela dimititzeko intentziorik. Eta dimititzen ez badu, Gernika-Lumoko Eusko Alderdi Jeltzaleak ez dauka gobernuan sartzeko intentziorik. Orduan blokeo egoera honetan, ba, nik uste dut akordio hori bertan bera, baldin badago, vamos, bertan bera geratuko dela, eta bestelako konponbide bat bilatu beharko dugula. Horretan, gu tematu gara eta tematzen gara eta berriro errepikatzen dugu. Gure asmoa ez dela alki joku bat errepikatzea, baizik eta konponbide iraunkor bat eta eraginkor bat bilatzea guztion artean.
pixkat konponbide horretan aurre proposamenik edo aurreikuspenik baduzue? Guk hauteskundeak irabazi eta urrengo egunean adierazi genuen hiruon arteko gobernu bat osatzeko zela gure apostua. Nola ez, EH Bildu lidergoan dagoela, hauteskundeen irabazlea delako eta lideratzea egokitzen zaiolako. Argi ikusi dugu azkenengo urtetan bi baten aurkako formulak ez duela funtzionatzen, eta gaur egun adibide hori daukagu. Eta ez da bata bestearen gana arrimatzea eta bestea baztertzea soluzioa gure ustez, zintzo jesarri, lehentasunak markatu eta aurrera jotzea. Horren baitan ere, akaso agian gerta liteke, baikusita guztionzako herria plataformarekin elkarrizketak baditu zuela eta mingoztu egin dela plataforma honen eta EAJ-aren arteko erlazioa, esaterako plataforma proposatzen baldin badizue gobernu taldean sartzea, pixkate nola aztertuko zenuten aukera hau? Posible da hori gertatzea, baina guk lehenengo eta behin, eta hori esan nion nik pertsonalki Jose Mari Gorroñori aurreko ostean, hiruen arteko maila osatzea ezinbestekoa, edo behintza saiatzea ezinbestekoa ikusten dugu. Ez litzateke ona izango Gernika Lumorentzat, talde bat, edo zein dela ere, bazterrean geratzea. Pentsatzen zuen, ez eta guk irabazi, kasi-kasi iruren arteko banaketa dagoela, eta sensibilidadeak nahiko argi geratu direla. Posible da, eta momenturen batetan, erabat gaiztoitzen baldin badira, PNV-ren eta guztiontzako herriaren arteko erlazioak, bestelako bide bat aztertzea, baina nik uste dut, orain jokua dagoela eta aukera dagoela hiruen artean konponbide bat bilatzen saiatzeko. Etorkizunean baten batek ezetz esaten badio mailan esertzeari, geratzen garenok edo bilatu beharko diogu intenbidea. Hor, agian beste elementu bat, naiz eta hiruko akordioaren alde argiki egin duzun, zentsura mozioarena ere bada, halako aukera nola ikusiko zenuke? Begira, hori beti da aukera bat eta ezin da baztertu, baina hemen egoera honen erantzuleak bi dira, Gorroñoren alderdia eta Eusko Alderdi Jeltzalea, haien arteko akordio hori ez bada bete, akordio horien sinatzaileak edo behintzat akordio hori hartu zutenek eman behar dute lehenengo pausua. Eta Gorroñok eman du lehenengo pausua, berak esan du ez duela dimitituko, edo behintzat ez daukala momentuz dimititzeko intentziorik. Zai gaude, EAJ-ak, Gernika Lumoko PNV-ek, zer egingo duen egoera honen aurrean. Ormari begira jarraituko du datozen hilabeteetan, hauteskunde, EAEko hauteskundetan zer emaitza lortuko duenaren zain egongo da, baina hori denbora galtzea da gure ustez. Guretzako, lehenengo eta behin, PNV-ek argitu behar du bere postura, zein dan beraudokan etorkizunerako plana, eta horren arabera, gurekin kontatu ahalko dute, bai batzuk eta bai bestek, posible baldin bada biok batera, baina konponbidea bilatzeko asmotan beti. Ikusi beharko dugu, ea nola bideratzen den afera hau. Jose Ramon Bilbao, eskerrik asko gure galderak erantzuteatik. Eskerrik asko zuei eta horrengora arte. Agur.